Bai, bueno, posik reala negan daukan konfiatza horregatik, eta bueno, bi urte gehiago hemen lan gehiago egiten, esfortzua izangoa gehien emango duena, eta bueno, pixkanaka ba, ber gauzak hobetu, eta ea urte hauetan ba, gauzak hobetu egiten dien. Bai, hori da, ni etorri nintzanetik, ba, bueno, realak oso ongi hartu nindun, eta bueno, bai kluba, bai ekipoak taldea bezala gustoa nago behaiekin, eta bueno, hori izan da, ba, gako bat aurrea jarritzeko. Bai, bueno, hori da, pixkanaka futbola, emakumezko futbola goraka dijo, eta bueno, hori da azkenen guna ideguna, pixkanaka hobetuz duala, eta horri bai norberaren gane ikusi egiten da, eta horrek ite izu aurrera jarraitzea. Bueno, ba, gazte etorri gintzen honen, eta hori, etorri gintzenetik ba, oso ondartu ninduten, gustua sentitu naiz, etxean ongo banitzu ezela, eta bueno, horrek eraman nau, ba, bi urte haueta, bi urte gehiago jarraitzea, eta bueno, pixkanaka ba, hori, hasieran ikasi nunetik, ba, pixkanaka hobetu, eta gero ezta gehiago ikastea. Ba, bueno, oin kontzentratu egon behar azkeneko partidu hauetan, bakigu partidu zailak izango diala. Baina, bueno, gu aurra azkeneko partidu hauetan egindako lana egiten jarraitzen badugu, bakigu, ba, bueno, hor egongo gehala, mantenduko gehala gauden postutan, eta, bueno, kopako hori, helburu hori, ba, lortu ingo egula.